Kaixo, egun on guztioi. Bueno, emunek proposatu zidanean gaurko hau, egia esan nuen hau espero, gauzaien bezala, ni etorri naiz koaderno batekin pentsatuta eserita egongo ginela, tertulia moduan egongo ginela, eta batean hemen kokatzen naiz, eta inpakto pixka bat sortzen digu guztionek, baina nola ari geran aldaketaz, eta aldaketen aurrean nola erantzuten dugun, pues hau da tokatzen dena eta erantzuten dugu, ez? Nik aipatu ziaten pixka niri bilbide personala, eraldaketa pertsonalak ere, baina gehiago administrazioarekin lotutakoak, ez? Eta hor kokatuko dut nire ibilbidea. Nik administrazioarekin eduki dudan harremanean fase desberdina pasa ditut, izan naiz teknikaria, administrazioan, hirigintzako teknikaria, izan naiz alkatea, 8 urtez, eta izan naiz orain aholkularia, ez? Usten dut fase bakoitzak aurrekoarekiko begirada berri bat eman didala. Eta usten dut fase bakoitzak baita ere beste begirada bat eman diala administrazioa berarekiko ere. Bai? Eta uste hori importantea izan dela niretzako, eta horrek eramaten nau lehenengo ondorio batera. Ez dagoela administrazioaren izaten modu bat, baizik eta hura ikusteko modu desberdinak daudela. Eta nun kokatzen garenaren arabera, administrazioa modu batera edo bestera ikusiko dugula. Lehenengoa, joko bagenut, hirigintza teknikaria, nik banitun egia batzuk, edo egi batzuk hirigintza teknikari nintzenean, eta ez da zaila ulertzea zen izango dan abokatu eta hirigintza teknikari baten egia. Eta oso lotuta dago legearekin. Eta legeari udal batek egin nahi zuen hori legearen kontekstu horretan kokatzearekin. Eta nik uste nuen momentu horretan, legea hor zegoela, baina nik gaitasuna nuela ere herritarrekin harremanak edukitzeko, herritarrak entzuteko, eta hori ere egiten nuela. Alkate izatera pasa nintzenean, herritarrekin harremantzen hasi nintzenean beste dimensio bat hartu zuen. Eta entzutea beste mota batekoa izan zen. Eta hor konturatu nintzen teknikari bezala nuen entzutea, ez zela hain entzutea. Teknikari bezala espedienteak kudeatzen nituela. Eta espedienteak aurrera atera behar nituela. Eta gainean banuela presio bat espediente guztiak itxi behar zinararen presio horrekin. Bai, entzuten nituen pertsonak, entzuten nituen espedienteen atzean zuen pertsonak, baina segurazki nituen entzun behar nuen sakontasun horretan. Eta hori alkate izateak eman zian perspektiba hori. Eta gero alkate izendatu ninduten, eta horregiak asko, alkate bezala egi asko. Eta ez dago gaizki ere. Nik uste du politikan egiak eduki behar direla, segurtasuna behar degula jakiteko nora jun behar dugun eta nora ez. Kontua da egi horiek balio diguten, emaitza honak lortzeko balio diguten, edo ez diguten balio. Eta teknikarianekin gertatu zitzaidan bezala, alkatearen paperarekin balio izan di beste toki batera desplazatzeak ikusteko, edo zalantzan jartzeko, zalantzetan ari gerala, zalantzan jartzeko alkate bezala egiten nuen zenbait gauza. Aholkulari bezala hasi nintzenean, nik neuren ere prozesu personal bat pasatu nuen, formazio prozesu personal sakon bat pasatu nuen, eta hasi nintzen beste modu batera ikusten egiten nuen, edo egin nuen ura. Gauza batzuk aldatuko nituzke. Eta jarriko ditut, bi adibide, iruditzen zaizkiala, esperientzia ezberdinak izandakoak, baina bi adibide iruditzen zaizkiala nahiko ondorioak ateratzeko balio dezaketenak. Lehena da, gure herriko auzo batean gertatu zen, edo gertatzen zen, nago permanentea zen gatazka bat. Etorkin nahiko zegoen auzo bat zen, edo da, oraindik ere badaudelako. Eta bazeon horrelako kexa moduko bat, segurtasun kontuak direla eta uste nahiko ezaguna egingo dela hau bera. Gertatu zen sorte txarra eduki genuen, gertatu zen eztabaida fuerte bat eduki zutela taberna batean, tabernari batek eta etorkin batek. Eta tabernariari bihotzeko eman zion. Hil egin zen. Eta hortikan aurrera, imaginatu zegoen azerrea, biderkatu egin zen. Eta manifestazioak gertatu ziren, eta udalatxeraino iristen ziren manifestazioak eta guzti hori. Gu konpromesu bat hartu genuen, eta esan genuen auzora jungo ginela, eta auzotarrak entzungo genituela. Baina bagenekien ez nolakoa zen azerrea, eta bagenekien ez zein izango zen reakzio, esan genuen, bale, baina elizan egingo dugu.
ez eliza babesten gaituelako, baizik eta auzoko eliza hori anfiteatro moduan kokatuta zegoelako, jendea ikusi zitekelako bestela dena pilatuta egongo ginelako. 150 pertsona inguru bildu ziren, eta haserre zeuden. Guk datuak genitun, eta datuak esaten zuten, kriminalitate tasa ez zela altua auzo horretan. Zentroan, erdigunean, altuagoa zela. Beraz guk junginen egi batekin. Eta egia zen, ez dago segurtasun arazo bat hemen, sentsazio arazo bat dago. Segurtasun sentsazio arazo bat dago. Eta sentsazio hori sortzen du jende desberdinaren presentziak. Inseguritate sentsazio hori jende desberdinaren presentziak sortzen du. Horrela junginen. Eta batzarran horrela aritu ginen, entzun genitun, jendea nahiko haserre agertu zen, eta ez genien eskatzen zuten hori eman. Guk gero balorazio nahi genuen, esan genuen, batzarra ondo junta, zergatik, ikusi dutelako udala noraino dagoen prest, noraino ez dagoen prest. Eta beraz, egia da, zerbait moztu zela, ez? Bazegola olako lokutoriak itx, ez da, horrelako regulo nahiko handi bat, ez? Segurazki ez denak ez zeuden hor kokatutak. Orain egiten dudan balorazioa zein da, nik egiban nuen, eta egi horrek ez zidan utzi entzuten. Enitun entzun. Eta gerora ikusi dudana, edo nabaritu nuena, zen segurazki bazeola beste emozio bat atzean. Eta zen auzo abandonoaren emozioa. Eta gu egi batekin geratu ginen, gure egia. Eta ez ginen sartu. Ez genuen konplexutasuna ulertu ahal izateko gure entzutea ireki. Beraz hor bigarren ondoria. Gure egiek askotan ez digute usten gure entzutea irekitzen. Eta beste esperientzia bat, esan dut bi aipatuko nituela. Bigarren esperientzia. Bizikidetza alorrean egin zena gure herrian. Eta hor bagenekan ere egi bat, abiatzen ginen egi batekin. Eta egia zen hori, erronka hori hartu behar genuela. Gure herriarentzako oso importantea zela, urte askotan zatituta egon zelako. Kasu honetan, egi horrek aukerak ireki zizkigun. Beraz, badago beste ondorio bat. Egiak ez dira txarrak, aukerak itxi edo izten dituzten neurriak dirak onak edo agian ezain onak. Eta alde batera utzi itzazkegu. Eta bizikidetza prozesu horretan gertatu zen, egi horrek eraberean lagundu zigula gure entzutea irekitzea. Eta elkarrizketak eduki genituen, eta elkarrizketa oso intensoa gertatu ziren, jende desberdinaren artean, biktimen artean, alderdi politiko desberdinen artean, eta inkluso komunitate kultural desberdinen artean. Eta elkarrizketa horietan gure entzutea irekia zegoen. Ez zegoen itxia, bestea entzun nahi genuen, eta berestearen hitzak gu ere eraldatu gintuen. Eta eraldaketa pertsonalak gertatu ziren. Eta gure herria eraldatu egin zen. Hor hirugarren ondoria. Eraldaketa pertsonalek sistemaren eraldaketan laguntzen dute. Baina baita ere, sistemaren eraldaketak beharrezkoa dira eraldaketa pertsonalak gertatu ahal izateko. Beraz, hau nire ibilbidearen zati bat. Eta orain, nagoen toki honetatik, ondorio batzuk ateratzen ditut ere. Eta bereziki, nahiko nuke aipatu gaur egun gizarte berrikuntza aipatzen den momentu honetan, ez? Eta jarraitzen dugu batzuk gizarte berrikuntzaren inguruan gertatu daitezken gauza berri horiek jarraitzen, eta ikusten dugu teoria dagoela, ikusten dugu design thinking bezalako metodologia daudela, eta ikusten ditugu bestelako formak ere. Eta nik esango nuke fondoan, entzutea dagoela. Orokorrean, entzutea dagoela. Hau da, nahi baditugu gure gizarte konplexuak ulertu, entzuteko gaitasuna eduki behar dugu. Da modua gure gizarte konpleju hauek ulertzeko. Eta nik honek harri nahiko nuke Nietzschek aipatzen zuen pertsonari begiratuta, pertsonek bazutela argi bat eta itzal bat. Eta askotan itzala argira ekartzea oso importantea zela pertsonaren oreka lortzeko. Agian hemen aipatu dira esperientzia personalak ere, eta egongo dira itzalak. Eta itzal horiek argira ekartzea oso importantea dela pertsonen oreka lortzeko. Nik esango nuke gizarteetan ere hori gertatzen dela. Dago argiak eta daude itzalak. Eta oso importantea da itzal horiek
argira ekartzea, oreka lortzeko. Jo dezagun bi adibide horietara. Itzalak ziren, auzo horretan gertatzen zena itzala zen, eta gu ez ginen sartu, ez genuen arakatu, ez ginen bere konplejutasunera sartu. Eta bestean, bizikidetzako gaian ere, itzala zen. Oso argia, gure herrian hori itzal bat zela, pisu handiko itzal bat zela, baina hori argira ekarri genuen. Eta horrek oreka ekarri zigun. Eta horrek ekarri zigun komunidade izaera bat sortzea, eta komunidade izaeratin ere iritziz eraldaketak sortzen dira. Kontua da itzal horretara nola iristen geran. Zeti askotan arrazoietan oinarritzen bagera, bagian ez gera gai itzaletara heltzeko. Eta kontua da nun daude emozioak. Itzaletan normalean emozioak daude. Eta nola heltzen gera emozio horietara. Eta zein bizipenek sortu dituzte emozio horiek. Hori uste du nik dela oso garrantzitsua gertatzea. Karo, eta hau esan da, automatikaki dator enplazamendua. Eta ulertzen badugu gizarte konplexua ulertzeko gure entzutea oso garrantzitsua dela eta entzute sakonak burutu behar ditugula, nolakoa da gure entzutea? Nola entzuten dugu? Eta igual, galdera horrela luzatuta, hasiko gara pentsatzen, eta batzuek pentsatuko dugu, ondo, nik uste entzuten du gara. Nire ekipoan, jendeak hitz egiten du, eta nik entzuten dut. Eta bai, orokorrean nik esango nuke, ondo entzuten du gara. Nik esango nizueke pentsatzeko. Nola entzuten diozuten zuen seme alabei? Nola entzuten diozuten zuen bikotei? Zuen amari? Zuen aitari? Nola zuen lankideari? Zeinik kostatzen zait entzutea? Eta zer esaten du horren nitaz? Nik usten dut ez dagoela eta hau azken ondoria. Nahi badegu benetan entzutean sartu, nahi badegu gizarte konplejoetan entzutean sakondu, halabeharrez gure entzutean sakondu behar dugu. Gure entzutean arakatu behar dugu. Eta ez dira berdina entzute guziak. Ez da entzutea egondan bai ala ez. Baizik eta ze mailatako entzutea gertatu den. Eta uste momentu honetan, gizarte honetan, gure giza harremanetan dugun erronkarik handiena, da zein puntutaraino gai gure egiak kuestionatzeko eta gure entzutea irekitzeko beste giza harreman batzuk lortze aldera. Eskerrik asko eta mila esker eta zorionak Emuni egindako bidearengatik.